denon artean egin behar dugu hemendik aurrerakoa. Aitzakiarik gabe gure esku dagoelako, gu garelako herri honen alternatiba bakarra. Bi urte ere ez direla pasa, hau kantatu genuenetik, zuek ikusi kantatu edo ez. Agur upen, agur agur, agur upen, agur agur, agur agur agur, agur agur agur, agur upen, agur agur. Ba horixe kantatu genuen, eta Joseba Asiron Iruñeko alkatea da, eta Javier Marot hori agur esan genion, eta lehenago Juan Carlos Izagirre Donostiko alkatea izan zen, eta Gipuzkoako Diputazioan agindu genuen, eta Euskal Autonomia Erkidegoko bigarren indarra gera, eta Nafarroan aldaketa gertatu baldin bada, Euskal Herria bildu batik izan da, Euskal Herria bildu batik izan da. Nos quieren resignadas, sumisas, que asumamos que esto es lo que hay, porque frente a la sumisión, insumisión, frente a la resignación, ilusión, frente al fatalismo, trabajo, trabajo y lucha por abrir un hueco diario a la esperanza, por abrir un hueco a la esperanza que se quede con nosotras. Guk ez ditugula babestuko politika neoliberalak, inundik inora ez. Ez ditugula onartuko inundik inorarez murrizketa sozialak. Eta beraz, hemen ukatu egiten dugula beste politikarik eta beste alternatibarik ez daudenik. Gezurra da, eta argi eta garbi esan nahi dugu, gauza badela eskua luzatzea, baina beste gauza badela aztea, gu alternatiba bat garela herri honetan. Ezkerretik eraikitzen dena, beste baloretatik eraikitzen dena. Eta beraz horretara goazela, eta konplejorik gabe esaten diogu hemengo neoliberalei. Zuen politika neoliberalak inposatzen jarraitzen badezute, gu parean eukiko gaituzue. Gu parean eukiko gaituzue. Nosotras y nosotros no vamos a apoyar en ningún caso ninguna política neoliberal. Pero no lo vamos a hacer si esta viene de Bruselas, ni si esta viene de Madrid o París. Tampoco lo vamos a hacer si viene de Gasteiz. Y por lo tanto, que nadie confunda la responsabilidad con la que la izquierda independentista actúa todos los días para levantar este país con ningún tipo de complejo y mucho menos con el interés legítimo que tenemos a disputar la hegemonía social electoral en este país. Nosotras y nosotros vamos a estar enfrente también de los neoliberales que hay en este país.